Hona hemen Fundación Onzeren Por Talento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Mundu digitala ikasteko, inspiratzeko eta besteekin partekatzeko aukerez beteta dago. Az ezazu orain, ezagutu, kontsumitu eta partekatu kalitatezko edukia mundu digitalean ikastaroa desgaitasunen bat duten pertsonei bideratua. 8 orduko trebakuntza honetan, interneten kalitatezko edukia identifikatzen, kontsumitzen eta modu kontzientean eta arduratsuan partekatzen ikasiko duzu. Zure bizitza pertsonala zein lan bizitza aberasteko. Ezagutu informazio digitaleko iturri ezberdinak. Garatu edukia modu kritikoan ebaluatzeko trebetasuna eta ikasi modu eraginkorrean partekatzen. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Eduki digitala sortu eta partekatzera bideratutako profilak. Sare sozialak. Eduki digitala kontsumitu eta partekatzeko plataformak eta kontsumo arduratsurako jardunbide egokiak. Ikastaro honi esker, azken joeretan oinarritutako lan eta enpresa aukerak ere identifikatzen ikasiko duzu. Jarri martxan zure ideia berritzaileak eta sortu ekintza plan bat. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Ezagutu, kontsumitu eta partekatu kalitatezko edukia mundu digitalean. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-7-6060 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.